Bueno, txorienen itzekoak garela ikusta zuen, hementxe da Loli, gure baratzezaina, eta ekarpenen artean nik ezautzen ez duten landare hau da. Guztiz ez jakina hontan, beste askotan bezala, zer da, eta azaldu diguzun ez. Kaixo Jaione, bueno, gaur kamelia karri dugu. Kamelia da kanpoko arbusto bat da. Egia da, kamelia da, nik uste, neguazken udaberri aldera lehenengo loratzen den landare bat. Begira nola dagoen, ja... Asita dago. Bai, goguakin dago, ja. Egia da, lore pila bat ematen duela. Eta hortik aurrera ze kontatuko dizut, Jaione, lurra, lur azido bat behar dute, kamelia ondo egoteko. Ura ere, berez, uriko onena beretzat da euditako ura hori, egia da. Tokatzen baldin bada ureztatzea eta uririk ez baldin badago, grifotikan ura atera, gaba guztia utzi eta urrengo goizian ureztatuko dugu landaria. Orduan gakoa da ahalik eta kare eta kloro gutxien izatea urro horrek, ados. Eta lurrari dagokionez, prestatutakoak die azidoarekin, prestatutako sustrato daude. Hauek zer die, beti lorontzin izateko edo kanpoan ere sartu genezake eta honekin behar du izan? Bai, hori da, lorontzian izan liteke dena hau sartu, kanpoan jardinean edo baldin badago landaria, bautian behin edo, lurra azidortikan kapatxo bat edo botako digu. Asko hobeto egiten da landaria, berdia berez ilunagoa da, hobeto loratzen da, nabari da. Bai. Eta iraunkorra da? Urtiak, egia da motel-motela da, azitzen da oso poliki. Nik zer dakit, 1,80 m, 2 m kamelia bat izateko urtiak pasako dire. Bai, baina bueno. Arazorik ez du ematen errexia da, kamelia errexia da. Bueno, ba, familien sartzeko modun, ez da? Bai, du da, gu bezala, urtiak eta urtiak ametxen. Oraingoan azalea, Jaione. Azalea. Azaleak, bai. Egia da, zaintza aldetik lehen kamelia komentatu ditugun bezala, azaleak berdintxuak dira. Gauza da, guk ekarri onara ekarri dugun azalea mota hau dire, azalea indiko deitzen zaio. Gero badago beste variedade bat, azalea japonika deitzen dena. Azalea japonika hori etxeti, osea, kanpoan egin behar da. Jardinean, odo, tiestotan terrazan nahi duzuna, baino kanpoan. Eta hau, egia da, nahiko bortxatua edo etortzen dela. Eta, hau urte guztian lorian mantentziare badago. Eta, segiten dut horrekin, pixka bat, etxe barrengo landaria bezala saldu nahi digute. Baina egia da, benetan azaleak kanpoko landare bat da. Eta azaleak bere honez, kamelia bezala, negu azkenian udaberri aldera loratu egin behar lukule edakillo. Baina, behartu itxen duela ordu. Bai, egia da. Pena baten du, baina horrela da. Eta bestela zaintzaldetik, ura, kamelia bezala xen, berdin, sustratoa berdin, eta, eguzkila ere berdintxu egun erdiko eguzki bat nahikoa du. Nahikoa du berez, loratzen da pila bat, daude kolore, arroxa argiagoak, ilunagoak, gorriak, txurillak, izaten dira baita ere jaspeatuak eta rela. Politia da, azalea, politia da. Bera, hola ezagutu ez, baina entzun badaukat, askori gertatzen zaigun edo gertatzen zaiola lore honi ez, burdinan edo urria izaten dela edo, pixkat karentzia hori edo pairatzen dula. Bai azaleak eta bai kameliak ere, baina hori ere, egia da lurra ona baldin badu, eta gero izaten die, burnila hori likidoan edo granulatuan ere izaten da. Eta, falta baldin badu, berdia horitzen da. Hortik nabaritzen da, bai, horitu edo argitu. Burdina gaitzeko ordu. Hori da, argitu bentsat, bai. Orduan burni pixka bat bota, eta, azalea ere urte guzirako nahiko motela da baita ere. Baina, landare goxua da, politia da. Bea, nire partetik, eskerrik asko, loren munduan sartzeko bide hauek itxagatik, benetan txundigarria dela. Eskerrik asko zuri, jaina. Bueno, ez aldegin, Hor dakegu eta otor due. Orain txen bertan. Gaur zertago? Zapoa, itxar zapoa Amerikarrerara. Zego xua, guazen. Venga. Venga, ba. Agur den hori.